Liga irabaztea edo Kontxa bandera irabaztea? Esan, Itana irabaztea gustatzen. Bai, aukeratu bat. Liga ona da, eta Kontxara, bai. Ez, baina ez edazu, bat? Itana gustatzen irabaztea. Badakit, baina bat aukeratzen. Esaten bat dizute bat irabazten duzula. Zein? Kontxa da hemen olimpiada esaten dana, fama horre dugu. Guk hori izatu genuen, gare baten esan. Kontxako bandera. Gure festa esaten zan, Kontxako banderan, Donosti etorri, estropa ikusi. Eta gero bombarian. Baskaldu o zirko amerikano ikustea. Betxu, zirko amerikano. Hau esaten gure man kapritxua bazan. Betxu ze onda? Ondo, haizu... Minute guztiko festa hua esaten zan, ez zan oporri bakazioak eta zan. Beste galdera bat. Horren barbilik etzan, euskadin. Zein korta izan da hobea? Arraunlaria, patroia edo entrenatzailea? Izete arrolaia. Bueno, patroiara defenditu esan du naiz. Arraunlaria edo patroia? Arrolaia. Onena, korta onena, arraunlaria. Zein da... Ua bakarrik egiten nun. Arraunen da patroi, noni bakarrik biltzen nintzen eskifian, 10 urtean segidan txapeldu nintzen espaniko. Entrenatzaile bezala Petrala zara. Bueno, hor da historia badeu. Batzutako ona, bestetako txarra. Batzuk esaten dute, askoak entxeten du jakin gabe. Zato, eske siempre ha tenido fichajes, bueno, ni bigarrengo pokan hori jotorri nintzanen, 7 urten, alegin nuen fitxakekin, leheno zabilenak iniraz egin nuen. Zeno, jendeak askotan itzaiten du... Konturetzen zarete beti korta erantzuten ari da. Beti, norbaitek esandako kritiken aurrean, baina beste galdera bat egin behar dizu. Egin esatzen espaue, aitu. Entzun, ese moduz dau. Aitu hori zer da falta da, no? Falta, utzi, bomba ze moduz. Odo? Bale, beste galdera bat. Ez tira zora gatzen. Lasai. Zein da ezagutu duzun patroirik onena? Korta. Hori... A ber, esan. Zaila da hori, Bai, badakit, errezak ez dira eta. Bomba errak erosi ditugu, haizu, horren truke. Zein da zuritzat patroirik onena? Edo izan den patroirik onena? Askotan esaten daguna, irazi duna. Ez, baina zuretzat. Nik asko, ona gebilitu da, ona asko ditut. Bat esaidat. Hori jola zikinaren, altxerri zan. Patroi hona zan, geho txirri bilinun. Ez, baina altxerri, lehenengoa. Lehenengoa. Altxerri patroi bezala ona. Baina, buare patroi baina arraun laio bia zan. Baina nik aldetu behar dizut, arraunlari honena zuretzat zein izan. Baina zaila da hori izatea. Bai, baina horretarako ekarri zaitugu. Arraun laio gorean ni honi. Honek ez daukal lotxarik. Beste bat, jan. Azkareko egingo dugu. Aizu, garo, hau galdetzen baldin badio, telebistaz ikusten dituzu, zera, ez? Arrauna ikusten duzu telebistaz. Garo, nik kortari galdetzen diot. Zein da, Jose Luis Korta, zure bihotzeko taldea? Nik beti sentitu naiz horiotara, sentitu naiz, ni. Hori jo gaio naiz, hori jo nazien izan horiotarra. Aitu? Hori. Juan? Hori eginen ez bilatzen, Eskudo muy gut. Nik estropa sali dago naiz, ena izakorratu inokin, ez koloriekin, irabaztea. Hori da zuretzat importantea. Azkena osaileitza. Jose Luis, hori da zuretzat bizitzan importantean, irabaztea. Azkenek bizimodu hola da. Da kirola da bizimodua. Zainen nahi du txarro esatia. Zuk hemen nahi duzu, eta hemen bali madakaso Televisión Española igual gehiago, derroparo biot, eta kotxero biot, soldataro biot.